zuen kereila artxibatu zuenetik. Eta gaur dei egin dizuegu esateko atzo nire Entzutegi Nazionalaren fiskaltzan eta instrukzio epaitegian eskaera egin nuen auzia berriz irekitzeko. Zergatik, datu berriak eta datu zehatzak ditugulako Jose Miguel lurperatu egon daitekeen lekuari buruz. Datu horien arabera, kokapena momentu honetan finkatuta dugu, oso modu zehatzean, bertan egon gara, eta nire azalpenean kontatuko dizuet, nondik datorren, zer datuak dira, eta nola ikusten dugu hemendik aurrera gerta daiteke. Nondik hasi ez dakit, endabiziko gauza dintzat, gure aldan urte luze horretan egon zareten guzti hori, bihotzetik, eskerrik asko. Ez nahiz asko luzatuko, nik uste dut egongo dara denbora, gero elkarrekin berriz ezuekin egoteko, baina gustatuko litzaidake irakurtzea gure abiskide batek bere garaian egotzitako eskaltutxo batzuk, astunak ez. Desagertarazi baten familiak, pairatutako baino tortura latzetan luzeagorik ez da existitzen. Eragindako mina, iraunkorre eta etengabea, da gorputzi gotza datzan toki zehatza esagutzen ez den bitartean. Aideentzat, paradoxikoa izan arren, Naparraren ezur gordinen ukitzea eta ikusteak hildakoaren nolabaiteko berbiztea suposatuko duke. Injustiziaren taupada iraunkorrez nekatuak eta samintasunez beteriko beraien bihotzak bizi arnaz berri eta ez ezagun batez joak ez da.